Gaurkoan, Kiroletik saioaren barnean, Iker Belasko ekarri dugu kamera aurrean bere proiektuaren inguruan hitz egiteko. Equipos izeneko proiektua da eta nola ez, kirolarekin erlazionatutako proiektu ekintzailea da. Beraz, proiektu honetan sakonduko dugu, datozen minutuetan, eta horretarako Iker Belasko dugu gurekin. Kaixo eta ongi etorria. Kaixo egunon, mila esker. Bueno, konta iguzu pixka bat, nola sortu zen proiektu hau sortzeko ideia? Nik korrika mundutik etortzen naiz, orain dela 15 urte gutxi gora bera lasterketetan parte hartzen hasi nintzen, eta geroztik ez naiz gelditu. Eta gauza da, orain dela 5 urte, Londresen nengoen bizitzen, eta konturatu nintzen, korrika ari nintzen lasterketetan, jende asko argazkiak ateratzen zeundela. Eta nire buruari galdetzen nion, nola dijoazte argazki horiek, ez? Eta nola harremanetan jarri nezakeen argazkilariekin argazkiak lortzeko. Eta bueno, lagun bat neukan Londresen programatzailea zela, komentatu nion ideia, zergatik ez gune bat harremanetan jartzeko argazkilariak eta lasterketetan korrika egiten duten parte hartzaileak. Eta bertan argazkiak elkarbanatzeko, ez? Eta horrela hasi zen pixka bat ideia, gero rato libretan jartzen ginen pixka bat ideia ateratzen edo, baina egia esan, han denbora asko ez dago eta ideia alde batean utzi genuen. Eta lehen urtean ja esan nuen, etorriko naiz Irunera, etxera, bueltan eta saiatuko naiz ideia proiektua aurrera ateratzen. Bai, eta ez dakit lehen ideia hortatik asko aldatu behar izan duzun, asko moldatu edo bere horretan mantendu duzun? Bai, hasieran ideia zen salerosketako gune bat egitea, adibidez, argazkilariak beraien argazkiak saldu zezaketen euro baten truke, prezio oso txikia, eta bertan igual antolatzaileak ere parte txiki bat eraman eta nik gunea jartzeagatik komisio txiki bat. Baina egia esan, proiektuarekin hasi nintzenean, hemen Irunen, argazkilariekin, antolatzaileekin eta korrikalarekin hitz egin ondoren konturatu nintzen ez zuela zentzurik lasterketa gehienetan ez egolako salerosketako aukerik egongo. Hemen lasterketa txiki asko daude, eta azkenean bete daukazu familiar bat edo argazkiak atertzen dizuna, eta antolatzaileak ere ez bada lasterketa handi bat, maratoi bat edo behobia bat jende asko kanpotik etortzen dela edo, ikusi nuen ez egola zentzurik. Orduan, buelta baten banion eta doain izango zen plataforma bat egitea, aldatu nuen negozio modeloa. Bale. Eta gero ez dakit norbaiten laguntza izan duzu, enpresaren batena, instituzioaren batea, proiektu hau aurrera ateratzen lagundu dizuna? Suertea handia izan nuen, Irunera bueltatu nintzenean, lehenengo gauza bidezo aktibara jute izan zen. Eta, komentatu zidaten beka bat zegoela, ekintzaileentzat, hemengo ekintzaileentzat, proiektuak bere biabilitasuna aurrera ateratzeko eta aztertzeko beka bat zegoen, ez? Beka honetan diru laguntza bat ematen dizute eta baita coworkingen batean lan egiteko aukera, ez? Eta presentatu nintzen eta eman zidaten beka, oraindik hor nago coworkingen lan egiten eta oso gustora. Gainera baita azkagu tailer batzuk, hori. Beraz, aberasgarria da coworking batean lan egitea, ez? Zertan laguntzen du adibidez zure proiektua? Oso aberasgarria da, zeren azkenean gune batean zaude zure lekuan dauden beste pertsonekin lan egiten, ez? Eta asko laguntzen zara. Gero aparte, dakagu denetatik, dakagu impresora, internet, telefono, bilera gelak ere hartu dezakegu.
denetarik dago. Beste aukera da etxetik lan egitea edo liburutegian, beraz oso desberdina da. Vale. Eta gero ez dakit nondik dator Ekipo System hori zure proiektuarena? Ekipo Systema hitz joko bat da, bi hitzen batura da, alde batetik dago eki, euskeraz ekitaldia, eta gero beste aldetik fos da grekeraz argazkia esan nahi du. Orduan, ekitaldia eta argazkiaren bidez batura egin dut eta ekifos jarri diot izena. Vale, eta ezakit, proiektu honen barnean kirol mota guztiek lekua daukaten edo kirol bakar batean zentratu nahi zaren? Esan dudan bezala, hasieran nik korrika mundutik nator, eta orduan, hortik hasi naiz, baina ideia da gero kirol gehiago sartzea. Honengoz, badaude triatloiak, sartu dut txakur crossak, txirrendularitza, pixkat, guk egiten dugun kirola guztiak sartzen ditu, baina zergatik ez aurrerago beste kirol motak, piragoak edo lako kirol motak ere sartu dezaket. Hasieran, asko lasterketa asko daude eta hasteko uste dut ondo dagoela eta gero ikusiko dugu. Eta gero hori funtzionamenduaren inguruan galdetu nahi nizun, ez dakit nola funtzionatzen duen, zuk izena eman behar duzun, erregistratu beharra dagoen edo nolakoa den hori? Edozein pertsona sartu ezak eta ikusi nola funtzionatzen du, doainik da. Eta gero baita ere daude hiru usuario mota, ez? Guztientzat doainik da plataforma. Hiru usuario motak dira antolatzaileak, beraien lasterketak, ekitaldiak sortu dezakete plataforma barruan. Gero argazkilariak ere bere profila daukate, argazkiak igotzeko, eta azkenik kirolariak, parte-hartzaileak ere bere lekua daukate plataforma barruan. Eta gero beti proiektu berritzaile bat sortzen denean, galdera bera sortzen da, ez dakit sektore honetan konpetentzia handirik dagoen, antzeko proiekturik dagoen inguruan edo nola dagoen gauza? Nik ikusten dut bi konpetentzia desberdin. Alde batetik, esaten nuen bezala, lasterketan handietan behobian bezala, daude enpresa batzuk, dakatela akordioak antolatzaileekin, argazkiak ateratzeko lasterketan eta saltzeko beraien webgunean. Baina hau gertatzen da karrera handietan, maratoia, behobia, Ironman olako lasterketetan. Eta gero daude beste lasterketa txikiak, nik ikusten dut adibidez antolatzaileek beste plataforma batzuetan beraien argazkiak igotzen dute korrikalariekin banatzeko, ez? Eta plataforma hauek dira Facebook, Googleko argazki bilduma, Flickr. Inoiz dira kirola munduko plataformak, orduan nik uste dut gauza desberdina dela. Eta nahiz eta proiektu nahiko berria izan, sari bat jaso duzu da, Irun Ekintzan saria, ez dakit zer izan zen zuretzat sari hori jasotzea. Oso pozgarri izan zen, azkenean saria irabazi nuenean, hemen Irunen proiektua hasi eta 3 hilabetera izan zen. Egia esan ez nuen espero. Azkenean epaimahai bat ikusi zuen proiektua, baloratu zuen, eta aurkeztu nuenean oraindik negozio eredua ez neukan aldatu nuen, eta zerbait desberdina zela eta proiektua innovazio arloan ikusi zuten ideia ona zela eta lehen postua izan nuen. Eta diruaren gainera baita ere izan zen interesgarria beste lekuetatik deitu zidatelako. Konferentzia bat emateko aukera ireki zidan, eta baita ere aldizkarietan atera nintzen. Egia izan oso aberesgarri izan zen irabaztea saria.
Eta gero imaginatzen dut ere, proiektua ezagutzera ematea garrantzitsua izango dela, ez? Azkenean ideia ezaguna egin arte honek ez du funtzionatzen, Bai, hori da. Orain dela 2 hilabete hasi nintzera ireki nuela webgunea, eta orain da proiektua ezagutzera ematea, ez? Orain garrantzitsuena da antolatzaiekin akordioetara iristea edo ezagutzera beraik ikusteko interesgarria dela baita ere beraientzako, bisibilitatea eduki dezakete beraien lasterketentzako, ez? Eta, hortan nabiltza orain. Vale, eta elkarrizketarekin amaitzeko ezakit zeintzuk diren zure hurrengo helburuak edo noraino iristeko asmoa duzu? Blog bat daukat eta hor helburu bat jarri dut historia bat bezala blogean jarraitzeko, ez? Jendeari historia bat bezala kontatzeko, eta helburua da 1 milioi bat usuarietara heltzea, argazkilari eta kinolarien artean. Ostegunero kontatzen dut blogean zer ikasi dudan bidai honetan, ekintzaile bide honetan. Eta helburua da orain ezagutzera ematea. Azkenean lasterketa asko sartzen badira, kirolari eta argazkilariak ere egongo dira plataforman eta gora egingo du plataforma. Eta gero funtzionalitate berriak hobetzeko, plataforma hobetzeko, eta hortan gabiltza. Primeran Iker, hauxe izan da dena, proiektuaren garapena jarraituko dugu gertutik eta ikusiko dugu noraino iristen den. Mila esker. Eskerrik asko zuri.